hezkuntzan ez dugu ingeleseko metodologia aldatu, baina bai metodoa erabiltzeko modua. Aurten Ready for Story metodoarekin jarraituko dugu, baina ez dugu kuadernotxorik erabiliko. Modu horretan, etxera bidaltzen bagaituzte, zuekin lan egiteko aukera izaten jarraitzen dugu, ze Drive bidez, guk prestatutako ekintzak lusatu aldizkizuegu. Gelan den bitartean, jarraituko dugu antzerkiekin, abestiekin eta haien parte hartzea bultzatzen, eta 4 eta 5 urteko geletan batez ere nahi duguna da ikasten dituzten espresioak eta esaldiak erabiltzen hastea. 3 urtekoen kasuan, ideia da modu libreago batean lan egitea eta haien egunerokotasunean ingelesa sartzea. Ni gelara sartzen naizen momentuan, gelan egiten ari ziren egiten jarraituko dugu, baina ingelesez. Horrela behintzat hizkuntza ezagutzen hasiko dira eta lehenengo pausoak emango dituzte ingelesez, naiz eta oraindik igual erabiltzen ez hasi. 4 eta 5 urtekoen kasuan, ekintza batzuk gidatuak izango dira eta metodoarekin bat joango dira, eta beste kasu batzuetan libreago ibiliko gara haien egunerokotasunean ere hizkuntza sartzen. Haurreskuntzako ideia da hizkuntzarekiko oinarri bat sortzea, eta horrela lehen hezkuntzara pasatzen diren momentuan badaukate hizkuntzarekin lehenengo kontaktu bat. Etapa osoan aldaketa metodologikoa egin dugu, metodoa globala da eta gaur egun aurkezten diren erronka informatiko, kritiko, teknologiko, kolaboratibo, aurre egiteko prestatzen ditu ikasleak, elkarrekintza lan egiten duten bitartean. Metodo berri honen onurak hauek izan aldira. Alde baterik sormena bilatzen duten ariketa anitzak eskaintzen ditu, beste aldetik bai ahozkoak eta zein idatzizkoak, esanguratsuak eta hurbilak diren gaiak lantzen dira eta planteatzen ditu, eta beste aldetik metodo guztiz digitalizatuta dago eta gaurko egoeran familiekin konpartitu alden metodo bat da. Etxetik eta lana errazteko eta eskola eta familiaren arteko irakaskuntza prozesua gauzatzen du ere bai. Bueno, metodo hau gure ustez oso ondo egokituta dago gaur egungo erronka berriei, gai guztiak horrelazten dira, azten da erronka batekin guztiak, adibidez honetan da komunikazioa, how do we get to know each other, nola elkar ezagutzen garen, skill guztiak lantzen dira eta oso ondo markatuta daude ariketa guztietan, adibidez think, pentsatu, communicate, kreatibitatea, bale? Adibidez gai honetan komunikazioa lantzen da, eta hemen ikusten denez, erronka bat planteatzen zaie, nola komunikatzen garen artean, interneten bidez, ordenagailuen bidez, telefonaren bidez, eta bar. Bueno, liburu honetan, eta etxean egon behar izatekotan, kasu horretan, digitalizatuta dagoenez, ikasleak lan egin izango dute beraiek bakarrik, irakaslearen kontrolpean beti, eta hemen adibidez ikusten da nola daukaten ariketa eginda, eta beraiek ariketa hori, galderak eta erantzunak, digitalki lan egin aldute, etxetik, eta irakaslearen kontrolpean eta irakaslearen zuzengeta ere bai egon alda aldi berean. Eta hau da lan kuadernoa, barruan ariketa anitzak daude, eta hau da haien idazketa bultzatzeko euskarri fisikoa. Kaixo familiak, Amara eta Maria gara, DBH-ko ingeleseko irakasleak. Eta aurten erabiliko dugun metodologia berria azaltzera gatoz. Hau izango da gure liburua, baina guk digitalki arituko gara, think ahead. Eta honen helburua sortu diren beharrei erantzutea da. Eta hizkuntza era sakonago batean jorratzea da. Gogoz hasteko prest gaude eta behar duzuenerako hemen gaituzue. Thank you, see you soon!